Azken asteetan albiste izan dugu argindarraren prezioa. Duela 2 aste, energiaren garestitzea bolo-bolo ibili zen. Orain aldiz, bera egin omen du prezioak. Gorabehera hauen zergatia, Goienerreko lagunek azaldu digute. Lerro zabaletan esplikatzeko esango genuke, bai ulertu behar dugula lehenbizi denok ikusi dugun otzaldia, denok ikusi dugun nola txuritu zaizkigun inguruak, eta hau inguru gurean bezala zabalean horrik gertatu da, otzaldi horrekin energia berriztagarriak sortzeko bai haize eolikoak geldirik egon dira, plakak ere txurituta egon dira, orduan alderdi horretatik lortu duguna da energia sortzeko teknologietan, energia berriztagarrien sorkuntza hori gutxitu egin dela, bai? Beste alde batetik esango genuke, hotzak dakarrenarekin eskaria handitu egin dela, denok etxean berogailua zer egin dugu, gehiago erabili dugu. Orduan, hori konpensatu ahal izateko, energia sortzeko teknologia desberdinak erabili behar izan ditugu, eta hor gasaren presentziak, teknologia horietan gasaren presentzia sartu da. Gas hau lortu ahal izateko, honen eskaria ere, bai inguruan eta bai mundu mailan igo egin da. Orduan, naiz eta energia berriztagarriak nuklearrak baina gehiago sortu diren otzaldi honetan, esango genuke balantza horretan ekaitz perfektu bat sortu dela, aldi berean. Orduan, eta orain, jetxe egin da. Ikusten dugun bezala, inguruatako elurrak urtutzen digoazten bezalaxe, hau ere bere onera dator. Gorabehera hauek gure fakturan islatuko diren jakiteko, ze tarifa mota dugun jakin behar dugu. Orduz ordukoa bada, zuzenean nabarituko ditugu igoera eta jaitsiera hauek. Tarifa finko bat badugu, ez da horren nabaria izango gorabehera hauen eragina, baina nola jartzen zaio prezioa argindarrari? Imaginatu dezagun subasta batean gaudela. Subasta horretan eskari bat sartzen da. Energia eskari bat. Zer egin du? Otzaldi honetan eskari hori gora doa. Eta horri aurre egiteko energia sorkuntzako teknologia desberdinak ditugu. Orduan, kontutan hartu behar duguna da, energiaren prezio hori baldintzatuko duena, azkena sartu den teknologia hori izango dela. Bai? Energia berriztagarrietatik baldin badator, prezioa merkatuko luke. Sorkuntzako teknologia hori kalestea baldin bada, prezioa igoko leguke. Nolabait, joku hori da, pool deitzen den merkatu bat da. Horregatik, energia berriztagarriak bertako energia sortzea eta energia subirautzaren aldeko lanketa hori egitea dugu helburu Goienerretik.